Gure hiriak txikasak dira etxe bezala ez digutelako eskaintzen etxeak ematen digun goxotasuna kaleak eman barko ligukena. Ez badegu ordaintzen, ordaintzen badegu ez berdin gertatzen da, baina gure hirietan etxean bezala egoteko aukera gutxi daukagu. Hiria goxatzeko eta hiriko espazio publikoan etxean bezain goxo egoteko hiriaren eskala guztia zaindu behar dira eta batez ere eskala txikiena gertukoena eta hortarako ahalik eta eragile gehienek parte hartu behar dugu diseinu horretan. Erramienta berria ditugu urbanismo taktikotik, akademiak ekarpen asko egin ditzake, jendeari erakutsiz beste aukera batzuk, nun politikari teknikariek nahastu eta erabakia konplejizatuz hobetuko dugu eta goxatuko dugu hiriaren erabilera etxe izaera izan dezan. Koldo Tellerian Duesa naiz, Dunak taldeko kidea eta arkitektura eskolako irakaslea.